Ez zion bere gelatik joaten utziko, ez behintzat bera bizi zen artean. Behingoz, probetxua aterako zion bere itxura beldurgarriari. Bere gelako ate guztietan egongo zen aldi berean, erasotzailei ekiteko, baina arreba bertan egotera behartu gabe. Bere borondatez baizik. Arreba beraren ondoan ezeri, belarria beraren gana makurtuta, eta Gregorrek aitortuko zion kontserbatoriora bidaltzeko asmo sendoa izan zuela eta aitzakia guztiei entzungor eginez. Denei kontatu izango ziela aurreko gabonetan. Gabonak igaro ziren ala, zoritzarrura gertatu ez balitz.